Aiako harrian bada leku bat alarekin azkar elkartuko liratekeena. Errespetu pixka bat. Errespetua eta zuena taldetik kanporatua. Arrazakeria, islamofobia, erailketarako deiak eta mota guztietako gehiegikeriak. WhatsAppeko Lobimosen Irun taldeko mezuak dira. Maiatzaren 5ean sortu zenetik, milaka mezu, bideo eta argazki trokatu dira bertan. 700 bat laguneko talde honetan antolatzen dira asteroko auzokideen patruilak. Larunbat gauetan, Irungo kaleetan egiten direnak maiatza erdialdetik. Delituak prebenitu nahian antolatzaileen hitzetan. Praktikan, biztanleria magrebiarraren aurkako gorrotoaren aztegi bat da taldea, eta patruilletan behatze soilazarago eraso bortitzak egiteko asmoa erakutsi dute askok. Moro edo urdaiazpikoari alergiko deitzen dituztenekiko obsesio bat gailentzen da WhatsApp taldeko mezuak irakurrita. Ekainaren 7tik 8 gauean, arratseko gauerdi eta erditan, Aduana kalean zebilen patruiako talde bat. Antolatzaileek jaka horien bidez identifikagarriak direla baieztatzen badute ere, parte hartzaile oso aktibo batek partekaturiko argazki honetan argi ageri da kaleko jantzi arruntekin zebilela taldea. Marokiar baten atzetik zebiltzala zehaztu zuten mezuetan, eta ondoren 2 bideo ilun bidali, arabiarrez egindako oihu batzuk entzuten direlarik soinuan. Mezu hauek igorri zituzten ondotik. Garrasika ari da, ikusi ditugu. Neska bere borondatez dago eta ongi dagoela esan du. Baina hainbat lagun oihuka ari dira. Atera dira eta gu inguratzen ari dira. Konpondua dago. Mugitzen ari garaia. Maiatzaren 24an bidalitako beste bideo honetan, gizon bat ageri da Urdanibia plazaren inguruan, beste biren atzetik korrika. Bat harrapatzen du, segundu gutxiren buruan berriz ere askatzeko. Bideoa grabatzen plazaren beste aldean 2 gizon, batek motxilan Punisher logoa duela, eskuin muturreko talde bortitzek eta ideologia horretako hainbat polizia agentek erabiltzen duten ikurra. Antxeta irratiak ezin izan du bideoa noiz grabatua den ziurtatu, baina ekainaren 7ko gaueko patruiako irudi eta mezuak igorri zituen partaide berak igorri zuen bideo hau ere taldera. Antxeta irratiak maiatzaren 21ean eskatu zion Irungo udaleko segurtasun ordezkariari auzokide patruilei buruzko erreakzio bat. Bere komunikazio arduradunak alkatearen kabinete buruaren ezezkoa helarazi zigun. Hurrengo astean, zuzenean kabinete buruari eskatu zitzaion berriz ere gaiari buruzko udalaren erantzun ofizial bat, eta hark ezezkoa berretsi zuen. Ekainaren 12an, San Martzialetako segurtasun protokoloa aurkezteko prentsaurrekoan, gaiari buruz galdera egin genion Irungo alkateari, segurtasun ordezkariari, udaltzain buruari eta Irungo ertzainetxeko ertzain buruari. Azken honek, Andoni Urdangarinek eman zuen erantzuna. Edabidetan, sare sozialetan bai ikusi ditugula eta ailegatu zaizkigula, guk ez diogu halako garrantzirik ematen. Ikusten baldin badute zeo zer badakita zein behar duten, hoi esaten dute, ez? Ertzaintzari edo udaltzaingoari deituko diotela, ikusten baldin badute holako zeak. Eta ez diogu holako txaleko batzukin dijoaztelako kalean eta pasiatzen da ikusten ari delako Irungo hainbat auzo pasiatuz ikusten dutela zer gertatzen nahi dan, ez diogu holako ez daka inungo zea penalik ez, eta administratibok ere ez dauka inungo zea garrantzirik. Hainbat kasutan patruietako partaideek ertzaintzarekin duten harreman ona azpimarratu dute WhatsApp taldeko mezuetan. Bertze hainbatetan, larunbat gauetako patruietan ertzaintzari eta udaltzaingoari deitu izana adierazi dute taldean. Irungo ertzainburu Andoni Urdangarinek baina ez du honen berririk. Fede musulmaneko herritarrek txerrikirik ez jateko duten bete beharra dela eta trufaz urdaiazpikoari alergiko deitzen diete WhatsApp taldean jatorri magrebiarreko pertsona guztiei. Besteak beste, urdaiazpiko bat ipurditik sartzea edo magra oso bat botatzea proposatzen dute taldeko kide batzuek. Jipoitzea, amildegi batetik behera botatzea eta denak Euskal Herritik kanporatzea ere ohiko proposamenak dira Lobimosen Irun taldeko partaideen artean. Sarbide publikoko taldea izanik, gorroto delitu gisa sailkatu daitezkeen mezuak dira. Irungo udalak eta ertzaintzak baina ez dute ekiteko beharrik ikusten.